Amaia, 31 urte, Lore zaina, 5 edizio korrikako furgonetan animatzen. Loreekin entrenatzen du. Gora zuek! Nik paketekin bat egiten dut. Pakete bat naiz. Maite, 55 urte, tipi-tapa banaketak. Bere ametsa korrikako furgoneta gidatzea da. Momentuz, tipi-tapa furgoneta gidatzen du, mindfulnessa baliatuz. Hartu arnaza eta bota txu. Lasai, 17 pakete bakarrik falta zaizkizu. Milioi bat euskaldun gara, eta zurekin gehiago izango gara. Karen, 52 urte, AEKan euskara ikaslea. Bere lehenengo korrika izango da. Lekukoa ikusten du non nahi. Tipi-tapa? Hartu! Alderik alde zeharkatuko dugun Euskal Herria gara. Piztu da korrikaren garra. Izan gaitezen dardara. Izan gaitezen indarra. Aditu korrikaren deiadarra. Guztiok herri bat gara, euskara gara. Korrika!